itxu izan ezin. Esperoan egoteak minala karberarekin. Lagun talde bat moduan, gure artean hitz egiten, hori, talde bat itxeko gogoa okobela, eta apur bat hori, biozuzu gitaria jo, eta apur bat olan, ez izan, ikastolan, artean. 16 urtekin edo 15 urtekin, juntau ginen, nik egiz esateko berandu sartu nintzen, baina, itzen zian Odei, batezbe Odei Unai eta Brianek, hirurok zabien zanbia etorren batea, eta pasien eta hori musikiakin hartu dautza, eta gainera Odeien anaiak talde baten jotzen zuen deskontrol, eta Arazoa da ez da betirako denik. Dena du konponbidea, heriotzak izan ezik. Hasi nien talde asko esazen, hemen arrasaten, por ejemplo, deskontrol eta iskanbiaia bebai zauen bere bukaeran, apur bat, eta nik uste talde horrek, eta gero Rip eta Sagarrak eta olako taldea bebai, bultzatu zuzkun apur bat aurrera jarreketan, baina... Igual, iskanbia, Sakarrak gero talde musika hortatik igual gehiago, hoi musika lantzen dabe, eta guk topetan gauen, erdigune baten egotia, eta itxia be gure estilo propioa, ez? Osea, azkenien be, segauko nivelik hasieran nahiko, honek hartzen zauen bajua edozeinei eskatuta, nik be baterixia erdixean haukon dana prestauta, eta hasierak nahiko gogorrak izan ziren. Ezin jorku bilatzerik edo iraitzerik onartu. Da sinoren boronde erdualekoan hartu. Nik uste estilo honekin oso zaila dela, eta egiz esateko musikatxik bizi izan bagina, zehose gaizki gabitzela hitzen seinale da. Gaur egun bakitzu zelakoan mundua, DJ-ak, patxaren geruak eta horrek igual baina iragazten dozuna bai, jendiak uste dau kristona iragazten dozula, eta gero furgoneten alkilerra, ez dakize ekipua, ez dakize nire ordandu bijako bai, kartelak, azkenien esan dutena da, ez garela bizionena eta beste ez daukagula intentzinua, horregaitxik ez daukagula hitzen. Txak estropezua jartzen dizkizu esperar. Dorargia ikusteko, leizearen amaieran. Ezin bat taldetan gabien, edo bestela goizetan, edo lanian. Lehen itxen gaben dano lan eta betik, problema betik ekutxe duzu, ez? Genian beti bihatzen gau moduren bat. Edo bestela azte bukaeratan, baina moldatzen garez, aldik eta geixen zaietan. Afizina gutxi dauko, honek denbora asko petzo eskuntzak, afizina gutxi. Bai, denbora dauko nien, azkenien hau itxen gau, da azkenien nahi gauena, eta honek denbora asko petzen da. Azkenien lanien basabitz, estuixetan, gauza bat, bestia, gana zila. Afizina behar badaz, bakitzu, bakoitza hauke beria, ez, baina... Dauko Gernikaldien daulan, espalditxik esauketan gauela ja, eta peitu ganetara jaten die. Azkenien urte asko die, eta jende asko, ez da jende asko, baina badu jendia jartzen duzkuna, eta bai Gernikakua, eta beste mila. Herri. Bizitzari gogor eutxi, lan egiten ez utzi, eta gogoan Nire ustez jarraitxengo bau, ez dakit zelan izango da etorriko dana, baina jarraitxengo bau. Gutibera jarraitzuko gau eta etorriko dana, etorriko da, eta jazta. Osea, guk azkenien lehen esan duzun bezala honetaz ez gare bizi, eta ez dakit, goguak euki arte, edo ez dakit, osasuna, edo ez dakit. Azkenien bizitza beste azto ezin duzu planifika. Gauzia ondo pasatzia, eta azkenien dirua ez gau ataratzen, eta gauzia behintzen nire helburu bada ondo pasatzia eta disfrutetia. Eta horregatik itxen gau eta horregatik jarraitzen. Da, afizio bat, baina hori, normalien afizio guztizetan, zehose bai bidaitik, edo bai materiala gaitik, edo inbertsio bat itxen dela, ez? Eta guk daukogu sorte hori, gaur egun gure inbertsioa da, guk horretan dugunakin gastuak eta kentzen ditugu, eta horrekin nahiko. Momentuz pozik gare, eta nik uste jarraituko dugula.